Euskara ari du Hernani. Hernani arrok. Erronka handia dugu eskuartean. Denon artean, herri euskaldunagoa eta biziagoa lortzea. Guzti gaitezen beraz, elkarlanean, Hernani euskaldun baten alde. Eskerrik asko. Gugara banaiz pagara elkartea, hemen Hernanin daukagu talde bat eta gure inguruan elkartzen dira hainbat jatorrizko pertsonak euskara ikasteko, euskara praktikatzeko eta euskaraz bizitzeko hemen beste euskaldunen artean. Eta hori guztiak konpartitzeko aniztasuna hori prestatu ditugu. Lunch hori zuek erredaktatzeko hemen munduko beste txoko batzuetan zein motako janari egiten da eta janaria ere kultura da, hor zein jateko kultura dagoen. Ni Tolosar bizi naiz eta banaiz bakaraikin euskara ikasi dut. Nire platera bai, nire platera da arabera bat Muhammad. Zer da, opia biteta. Ni Tanbir naiz eta Pakistangoa naiz. Hemen bizi naiz 4 urte Traiman Euskal Herrian eta postre bat prestatuko dut. Nire hizkuntza izena da Kheer Mix, baina hemen izena da izenia arrozakin. Arroz izeniarekin. No sé cómo se dice, es que... Chuleta bat prestatu dugu eta horrenka chuleta. Bai. Lehenengo txakria da jatea senegalekoa, mijo eta yogures, platanoa, eta azukrea, eta esnea, bai, en segundo bigarren, empanadillas, aragiak. Euskara ari du Hernani, denok! Hernani! Gora Hernani! Gora! Gora Euskara eta gu! Gora! Denok, elkarrekin, Hernani, hauekin, euskaldunekin, ez dakitenekin, denok alegin txiki bat eginez, Euskara ari du Hernani! Euskara ari du Hernani!
Bueno, orduan lau leku aukeratu ditugula, eta lau horietako aurrenekoa hauxe dugu, jubilatuen etxea. Eta zer egingo dugun? Euskarazko irakurketa labur batzuk, eta hori Hernaniko hainbat jendek egingo du. Eta irakurketa tartean, musika eskolatik etorri zaizkigun lau gazte hauek beren musika ederra eskainiko digute. Nahi duzu estudiatu gabe ikasi, egia zalantzari gabe ezagutu, asmoak nekeri gabe bete eta beharrik egin gabe ondo bizi, bai oio egin zuten ume, bai! Eta eskolako tezainek ere baietz esan zuten, eta lasterka inguratu ziren auzokoek ere baietz. Bai, ozen eratu zen oasi inguruan. Egun batean, bi anaia baserriko atarian jolasean ari direla. Hurbildu zaie banatzaile edo saltzaile edo nik ez daki zer bat erdalduna, eta anaia nagusiari galdetu dio ea zenbat urte zituen. Mutikoak behala erantzun dut. 6. Arrotxak anaia txikiari galdera bera egin dionean, zalantzan gertatu da txikia, baina segituan atera ditu kontua. 3. Zineren azago zen esan naitzake, zuretzan ditut handik aurrera gorputzak berak ezin da. Urrika mantendu, aurkitu, sentitu, lasaitu, zoratu. Kronikatik nator, kasundan ereinotzuar bati egindako elkarrizketa ekarri dugu gaurkoan. Bera Ben Parjan da, holandarra, baina ereinotzun bizi da. Ben Parjan holandarra da jaiotzez, eta berak esaten du, giri aurpegi honekin ezin ukatu. 35 urte ditu eta Amsterdam iparraldeko herri batekoa da. Hala ere, Holandako beste hainbat lekutan ere bizi izan du da. Eta baita Kurazaon ere, Antilla holandarretako irla batean. Orain dela 3 urtetatik neskalaguna eta biak ereinotzun bizi dira. Agerikoa. Halako egia hain agerikoa eta begibistakoa denean, ura zalantzan jartzea ere beharrezkoa edo zentzurik gabea iruditzen zaigunean, sakonago ikertuzkero, egia hori, igual, irrazional esamarra izango da. Ni urtzi naiz eta Hernaniko bertso eskolatina etor eta bertso batzuk irakurriko izkizuet. Gure bidea ez da erresa. Bete legez, juizioz trabaz. Hernaniko lau ertzetara itzuliko gara gauaz. Eta hemen bildu den indarraz, grinaz eta postaupadaz, herri hau sortzen segi dezagun euskaratik eta euskaraz. Behin, untzian ardik larrea, hasizian belarra jaten, eta orduan belarrak esan omen zien. Aurrera eta goxoago, aurrera eta goxoago! Eta herriak aurrerago juntzian, han belar gozoagoa aurkituko zutelakoan. Kororen artean beti iruguna, abestian bila zure isiltasuna, zure begietako ispilu aurreran, neure bihotza biluzten da. Urrengo geltokia, orain Zazpiterrietan, Urun daukagu. Venga, Urtu da, Olano. Venga, zurekin. Eskerrik asko. Jon Olano naiz eta aekatik nator, ni ere. Irakurriko dizuedan testua Joseba Zerrendandiaren liburu batetik hartua dago, Ainoari gutunak izena du, eta irakurriko dizuet 5. gutuna, sustraiak. Giza jendeak zuaitzen antza du. Pertsona zaurituaren larrutik odola tarion bezala, zuaitzen azaletik erortzen da erresina. Beraz, maitasunak mendekotasuna esan nahi balu, munduko gauzarik arriskutsuena eta iraingarriena litzateke. Esklabotza eta basakeria litzateke. Akabo dogma filosofikoak, gezurrak baino ez dira.
egia ez da teoria bat. Askatasunezko ekintza baizik. Doiki euntze zuen papera, arbela zizelatuko balu bezala. Mailan dut soldaduskatik igorritako postala. Jo bien, tu bien, mándame 100. Gertazitekeen mirari bat, Giorgio Vasariren Levite de Piu Excelenti Pictori, Escultori, Arkitektori liburuan irakur daitekena bezalakoa. Inoizka, jendearen begira igoin nahi duen malko nagia naiz. Badakit, desagertu egin nautela esatea, borondate bulkada markatu egia dena demokrazian. Baina gogoak azken aurreko ahalegina eskatzen dit. Noizbait izan naizela aldarrikatzeko. Inoren asmakeria buruberoa ez naizela esateko apal. Astoa ere ezagutu dugu tranbiaren bagoiari lotuta. Oraindik emozionatu egiten dira hernaniarrak orduko tranbia gogoratzen dutenean. Batzuk bihurrikeriatan ibiltzen zirelako bere bueltan. Beste batzuk Donostira, berdura saltzera joateko hartzen zutelako. Beldurra ematen zionik ere bada. Eta beste batzuk Carmen Miranda bezalaxe mugitzen zelako. Gauta egun euskaraz bizi nahi dut, eta gauza bera esan dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goiztik, ez da ametsuak nire nahia da baizik. Etxean, kalean, lanean, lagun artean, mendira joatean, eta goian sartzean. Hurrengo geltokia, Kiskal. General Cristino Espartero eta General Carlista Maroto juntaturik elkarrekin Bergaran, Ilonen bilan, Joan Danilaren 31 atzenekuan, 16 batalloi zaldizko eta artilleriarekin gerra 6 urtean iraundu bena akabatzeko eta pakia deklaratzeko Kastilla, Bizkaia eta provintzia honetan egin dute konbenio bat. Berezi deitzen diot, berezia baita eta berezi sentiarazten bainau, baina berek euskera deitzen dute. Ez zait asko falta berarekin txora eginda geratzeko. Posible da, hala, ongi ezagutzen ez dena maitatzea? Ba bai, zer da bai maitasuna? Edo non, edo noiz, edo nola, edo zertan zaudela tenk egiten dizun eremu magnetiko batean preso sentitzea, ezta? Gainerako tresnek ere eman dezakete ezustekoren bat. Haien egitekoa da, kometaren osagaia molekularrak detektatzea eta identifikatzea, eta ikustea ea haien konposaketa bat datorren lurreko molekulenarekin. Txikitzen zaretenean, leihoak marraztuko dituzue paretetan, eta handik itsasoa ikusiko da. Txikitzen zaretenean, hitz egin ahal izango duzuek ilkerrekin, baleekin, ornitorrinkoekin eta antzarekin. Bozaren luzatzeak berriz, baleak besteren bati deika ziarduela susmarazi zidan. Eta hala bidezen, itsasoaz bestaldetik erantzun moduko bat etorri baitzen, eta gero lehenengo balearen berbaro eztia aditu nuen. Gure balea izatu genuen hartan, bizirik joan zen kumea zela jakin nuen orduan. Gure bidea ez da erresa, bete legez, juizioz, trabaz. Hernaniko lauertzetara itzuliko gara gabaz. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz, herri hau sortzen segi dezagun euskaratik eta euskaraz. Hurrengo geltokia Txema tabernan. Miaren sekretua. Zer da bizitza
zure egia santutegi gisa ikusarazteko besteak biraka jartzen dituen repeta haustea ez bada. Gogoratu zure egodun asmamena eta egin ies erakarmen lurtaretik irmo eta zorionaren bidetik. Erritmoa eta belarria. Erritmoa, zertarako? Kronikako irakurren multzaldi batek intonazio erabiliko du esanahiari antzemateko. Alegia, ahoz gora errezitatuko du. Ez da metodo txarra. Batzuk ez dute kalera abentura edo ustekabe ederren bila ekete. Baizik, lau edo 5 euroren bila. Bizi modu aurrera ateratzeko. Edo, okerragoa dena, etxera polizia etorriko zaielako bila. Eta gaur, 2014ko azaroaren 25. Harritu egingo gara, leitzen dugunean, nerabeen artean, duela mende erdiko indarkeria patroi berak errepikatzen direla mutilengandik neskeunan. Mendizaleak bota zaharren inguruan. Bota zahar hauek gartxu egiten dute ibilbide bakoitza. Pozez beterik aramatzate bere terrenotik. Ondo asko dakite nondik nora ibiltzen diren. Ondo asko dakite zer nahi duten. Ondo asko dakite zer ikasi nahi dugun haien gandik. Orient un Occident sinich mer sutrenen esan du neska horrek, edo olako zerbait. Ez dakit zer diozun, baina ikasten aldeginduko naiz, dio Izarok. Zuekin, munduko beste lekuetatik etorritako lagunekin oso gustura sentitzen naizela esan nahi nizueke. Eta ez guztiz konprenitzen dizuedalako, baizik eta konprenitzen ikasteko aukera ematen didazuelako. Bulegoan nago, nire bulego kide japoniarrarekin. Iroko du izena. Japonieraz, eskerrik asko, egunon, eta ez dakit esaten irakasten dit. Nik ere bai euskaraz, gero arte, ondo ibili eta arratsaldeon esaten irakasten diot. Hernani euskaldunen herri izan dadin, etxean ikastolan plazan lagunekin, tabernariarekin, dendariarekin, euskeraz bizi eta euskeraz hitz egin, euskeraz hitz egin. Eskerrik asko Txema tabernakoei, eta aurretik izandako beste 3 tabernariei. Eskerrik asko irakurtzen aritu zareten guztioi, eta eskerrik asko entzutera etorri zareten hori ere, denok merezi ditugu eta pixka. Denon artean ez dezagun utzi atertu dadin. Euskarak jarraitu dezan, poliki xirimiri gisa baldin bada ere, denok bustitzen eta euskaraz bizitzen jarraitu dezagun. Gabon, erru arte.